Ehundaka lagun elkartu gara hemen Iruñeko kaleetan, gizakate bat osatzeko. Nafarroa zatitu horren aurrean, Euskararen legeak zatitu zuen Nafarroa horren aurrean. Nafarroa batua nahi duguna, eta Euskara ofiziala lurralde osoan izan behar dela aldarrikatzeko. Eta hori, azken aldian, aurrera pausu nabarmenak izan ditugu gizarte zibiletik, eragile, 200 gora eragileren babesa jaso du Euskararen ofizialtasunak, eta orain alderdiei tokatzen zaie bere partea egitea eta negoziazioetan datorren legealdian Euskara ofiziala adostea eta onartzea. Azkenean bi legealdi pasa dira aldaketaren gobernuak edo gobernu aurrerakoiak sartu zirenetik, eta uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin Euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdi izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguae Navarro mi esetz benetan, Euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozatza da Euskara legearen mapaketa, faiedeto inpozaketa, gure lurra apurketa, zoriona badago herri bat eusten badiona, imperialista kalde egitea berri ona, Navarro lortoku du berari dago kiona, azkatuko ditugu Tudera eta Baiona, zoskara da gu egiten gaituena Nafarra, Euskara da jekpasa ezin izan duten barra, Euskara da gure mendiak eta belarra, Euskara gure territorio libre bakarra, ez digute usten eza eta beiru kanala, betan ikustainteke zuena racismo banala, Euskara da Nafarraren izkuntzo originala, desagertu nahi duzue hori bai irrazionala, edo zein pertsonaren txapada pentsa ezina, Nafar bertson txapelketa hemen ikus ezina, Euskaldunok ez dugula kanaliko kalzina, abeste tontakeria azkenian jasan ezina, realitate soziolinguistiko etxaki, baina gero alemana sustatzen oso bazaki, baina solik atzaki, Euskara zuen ezaki, estrategia korrela ez du irango luzaki, ia Nafar guztiek lepaz egiten Euskara, beraz ez esan gezurrik endu ezazue maskara, mende zo bateko etnozidio egintagero, ezaida zuze realitate noa izenuen espero, horrein dik dira uzunifikazio kriminala, demokrazia batean hau izango zen penala, los bukatuko da kolonizazio nazionale zorratu, azira Euskal irautza kulturala. Thank you.